Fabriketako tximiniek erakusten dute Chemnitzek garai batean zeukan paisaia industriala. Aurtengo kulturaren hiriburua Saxonia estatuaren bihotzean dago, eta Alemania mendebaldearen eta ekialdearen artean oraindik dagoen zatiketaren adibide garbia da. 19. mendean, industria nagusien gotorleku izan zen, gerra hotzean berriz, Alemania sozialistaren aldean geratu zen, eta herrialdea batu zenean, industria gehienek porrot egin zuten, eta biztanleriaren eren batek mendebaldera emigratu zuen. Chemnitzen geratu zirenak bigarren mailako herritarrak sentitu ziren, eta Alemaniarentzako alternatiba alderdiak bere arrakasta lortu du, hain zuzen aintzat hartzen ez dituztela sentitzen duten herritarren alderdi gisa aurkeztuz, hori ala Saxonia eskuin muturaren gotorlekuetako bat da, eta urte luzez, mugimendu neonazien zentro neuralgikoa izan da Chemnitz, egun herritar asko estigma horren aurka borrokatzen ari den arren. Karl Marx filosofo alemaniarraren omenezko 7 metroko eskultura hau Chemnitzen simbolo ikonikoa bilakatu da, izan ere Alemaniako Errepublika Demokratikoaren garaian Karl Marxen hiria izena eskuratu zuen Chemnitzek. Egun, transformazio kulturalaren simboloa ere bilakatu da eskultura hau.